Egun on denei, ongi etorri Gladys sariaren bigarren edizioaren sari banaketa ekitaldi hontara. Benetan, une pozgarria da guretzat, ospakizun unea, arrazoi bikoitzagatik. Lehenengo, iazko ekitaldian esan genuen bezala, informatika fakultatean eta .eusen honen atzetikan, denbora luze ongealako, eta iaz lortu genuen lehenengo edizioa antolatzea, eta lehenengo edizio horrek erakutsi zigun, benetan, gure helburuak emakumeok informatikari eta teknologiari egiten diogun ekarpena zabalaraztea eta erreferenteak sortzea, badaukala zentzua, badagola masa kritiko bat hor benetan balioa handia daukana eta lehenengo ekitaldi bat eginda etorkizunean urtero, egin beharko genitula ekitaldi horiek. Eta, lehenengo ura eta gero, aurten badator bigarrena. Eta hemen gaude, sari banaketa ekitaldian, gaina aurtengoan ez da sorpresa, aurtengoan ja badakigu, sari horren irabazlea, gure kide den Olatz Perez de Viñas Predela, eta horrek ere posten gaitu. Eta, esan beharra, bide horretan, ezinbestekoa izan dugula, Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesa, haiek gabe ezin izango ginateke hemen egon, eta bestalde baita ere Danobat Group eta EHUko berdintasun zuzendaritzaren laguntza. Horiek guztiokin hemen gaude sari banaketa ekitaldi honetan, eta orain besterik gabe emango diot hitza, fakultateko ordezkari den Mamen Hernandezi, berak. Ongi etorri informatika fakultatera. Hemen Gladys del Estal saria banatzeko gaude. Sari honek emakumeek informatika eta teknologiako arloan, bai profesionalean, enpresakoan eta baita akademikoan, ere egiten dute ekarpena aitortzen du. Eta horrez gain, Gladys del Estal informatika fakultateko ikaslea izandakoa gogorazten du. Informatika ikasi nahi duten emakume gazteentzat erreferenteak sortzea du helburu sari honek. Fakultateak badaki genero aldea dagoela hezkuntza tekniko osoan eta emakume gutxi daudela informatikaren arloan. Hori dela eta honako sari hau abesten dugu. Gaur egungo gizartea eraikitzeko berdintasun irizpideekin emakumeen parte hartzea bultzatzeko, eta esparru horretan genero rolen estereotipoak ezabatzen laguntzeko helburuarekin. Honela, emakumeak esparru teknologikoan sartzea sustatzen duen sari hau ospatzen dugu, emakumeen proiekzioa bultzatuz eta informatika arloko profesionalen lana zabalduz. Mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko Mamen, zure hitzegatik, argi dago horrelako sarien beharra, Mamen entzun da, argi dago beharra badagoela horrelako sariak antolatzeko, eta orain Lorea Arakistainek, .euseko marketing zuzendariak, sari honen nondik norakoak azalduko dizkigu. Eskerrik asko Olatz, egunon guztioi, eta Olatzek aurre esan bezala, .eusen izenean, eskerrik asko lehen edizio baten ostean, bigarren edizioa hau posible egin duzuen guztioi. Erakundeak aipatzea ere garrantzitsua da, ezinbestekoa delako, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatea eta Berdintasun Zuzendaritza bidaide izateagatik, Gipuzkoako Foru Aldundia babesagatik eta Danobat Group laguntzagatik. Baina bereziki eskerrik asko sari honi zentzu ematen diozuen emakume guztioi. Hautagaitza aurkeztuta ematen diozue zentzua sari honi, jakin badakigu ez dala erresa norberak bere burua horrelako sariketa batera aurkeztea.
baina saria jaso ala ez, guztiok merezi duzue egunero egiten duzuen lan eta ekimenagatik horregatik Puntudosen izenean eskerrik asko eta zorionak lanean ari zareten emakume teknologo guztiei. Puntudosen euskal gizartearen transformazio digitalean egiten dugu lan, horre eragiten saiatzen gara, baina transformazio horren nolakotasunari ere garrantzia ematen diogu. Eta genero arrakala errealitatea da. Gizarte erronka handiak ditu aurretik, gizarte erronka horiei segurazki eta askotan teknologiatik erantzungo zaie eta beharrezkoa da emakumeak sektore horretan egotea. Eta horregatik Gladys saria, horregatik eta dagoeneko ari diren emakumeen lana aitortzeko, emakumeen lanbidea saritu, baina baita proiekzioa ere bultzatzeko, proiekzio hori sustatzeko, etorkizunera begira jartzeko, eta datozen belaunaldiei erreferente errealak gertukoak eskaintzeko. Teknologiak zeharkatzen gaitu une oro, herritar guztiak zeharkatzen gaitu, emakumeak baino ezingo dute teknologia hori parekideago egin, parekide garatu, beraz, beharrezkoak direlako, eskerrik asko eta segi aurrera guztioi. Eskerrik asko, Lorea. Entzun da behin eta berriz, hautagaiak asko eta kalitatezkoak izan direla. Eta noski badago lan bat, horrelako ekitaldi guztietan ezinbestekoa dena, neurri handi batean ezkutuan gehatzen dena, baina lan erraza ez dena eta epaimahaiaren lana da. Benetan, antolatzaileon aldetik, eskertu nahiko nuke, bai iaz eta bai aurten, gure proposamena onartu duten epaimaikideen lana. Bertan, inungo momentuan ez etzik esan gabe, lanean eduki ditugu, Puntueusetik Iratxez Naola, EHUko Informatika Fakultatetik Elena Lazkano, eta Gladysen promoziokide zen Paz Sendoia. Eta beraiek aztertu dituzte jasotako proposamen guztiak eta lan gogorraren ondoren erabaki behar izan dute zein zen aurtengo sariduna. Hoien izenean, Elena Lazkanok emango digu epaiaren berri eta mila esker danoi, ona gerturatzeagatik, garbi Gladys sariak oihartzuna behar du izan eta zuek ezinbestekoak zarete. Bai, epaimahaiaren aldetikan niri tokatu zait gaurkoan, eta esan behar dut oso lan zaila izan degula, 20 hautagai eduki ditugula, oso profil desberdinetakoak, informatikariak noski, matematikariak, fisikariak, komunikazio telekoak ere bai, hezkuntzakoak, eta beste hainbat profiletakoak etorri zaizkigu. Oso emakume gazte eta ze ibilbide, azpimarratu nahi dut, ze ibilbide guztiek, bai? Baina, epaimahaiak bat hautatu behar zuen, eta guretzako, gure ikuspuntutik, eragile izateak, iniziatiba erakusteak, koska bat gehiago ematen dio sari honen senari, bai? Eta horregatik, hau batez, erabaki dugu olatzi ematea saria, teknologia arloan, erakutsi duen beti ere generoa eta euskera aldarrikatuz, erakutsi duen dinamismoa eta iniziatibangatik. Bai? Olatz, plazerra eta ohorea niretzako zuri sari hau ematea. Informatikaria naiz, eta erabakia ikasketen inguruan oso gaztetan hartu nuen 14 urte bat nitula,
erabaki nuen informatika ikasi nahi nuen. Ez neukan ideiarik zertzen, niri ordenagailu gustatzen zitzaizkian, ez gehiegi, ez pentsa horregoten nintzen jolasten, eta ez kalea gehiago gustatzen zitzaidan, baina, bueno, lan mundurako ikusten, ni ordenagailukin ondo. Eta laxe, burugogorkeriaz informatika ikasketak abiatu nituen unibertsitatean, lehenengo urte bat Gasteizen, baina ikasketak gaztelania ziren eta nintzen oso ondo moldatzen, eta erakin, etxetik juteko ere aukera bat zan Gasteiztarra nahi zenez, Donostira jun, gurasoekin ez dira, venga, bai, segi. Eta hemen jai ikasketak euskeraz, eta hasieran egin nuen ingenieritza teknikoa, eta gradu amaierako lana egiteko isa taldearekin hasi nintzen lanean, hizkuntzaren prozesamenduko gauzak egiten, eta asko gustatu zitzaidan. Eta orduan bai erabaki nuen, goi mailako ingenieritza ere egitea, isa taldearekin jarraitu nuen lankidetzan, Erasmusen jo nintzen urte betez Eskoziara, oso urte ona, eta gero masterra, hizkuntzaren azterketa eta prozesamentukoa egin nuen, eta horre aukera auki nuen doktoretza egiteko ebeka bati esker, eta holaxe lortu nuen doktoretza bukatzea. Nire lanbidea informatika izan da ere, irakasle bezala egiten dut lan informatika fakultatean, hemen Donostian, EHUn. Eta, irakasle izateaz gain, ikertu ere egiten dugu fakultatean. Irakasle hori ere eskatzen zaigu, eta hori da ere asko gustatzen zean, ez dela ogibide finko bat, gauza asko elkartzen direlako, klasak eman barria, ikertu ere ikertzezu, gainera, nahi ezun gai ezberdinetan ere, ematekizu aukera. Azkeneko urteetan, itzulpen automatikoko gauzetan nabil, medikuntzako gauzetan ere bai, eta genero alborapena aztertzen ere hasi geha azken urteetan. Orduan, ematekizu ikerketak ere, alor ezberdinetatik pixkate hartzeko, hori politia da. Egia da, informatikan mundua oso maskulinizatua dagoela gaur egun. Gure klaseak behiratu baino ez dago, ikasle gehienak mutilak dira, gizonak dira. Baina ni informatikari bezala eta irakasle bezala ez, hori irakasten nahi materian igual sakonago sartuta, gauza batzuta eta aldek esan duzu. Ez dago arrazoi objektiborik hori horrela izateko. Informatikan ikaste ditugun gauzak edo hola gero lanbide bezala programatu behar baldin badegu ere, hor, lantzen diren gaitasunak ez dira bate maskulinizatuak izan daitezken horiek, ez? Guri arazo bat emate digute askotan, eta emar duguna arazo hori soluzio informatiko bat, baina soluzio bat eman, ez da? Hori nola ebatziko genuke eta lehenengo emar duguna eta hori txikitu eta hori pentsau eta oso pazientzia behar da, asko hausnartu, eta gero gainera, dazkeun arazo horiek, kasu ezberdinetako daude, ingenieritza munduko arazo pilo bat, baina arazo sozialak ere bai. Gu ikerketan ari gehan azkeneko proiektutako oso polit batzu ja, zeinu hizkuntzen itzulpen automatikoa nahi geha, inpakto sozial handia eduki dezaketen gauzak dira, eta ikerketa munduan bakarrik, egunerokoan garatzen diren aplikazioak, web aplikazioak, lanetarik horrek kriston eragina dauka gizartean, edo zein motatakoa dela. Eta orduan behar deguna, horrenbesteko eragina eukita gizartean gero, behar deguna da, bai neskak eta bai mutilak danak hurbiltzea informatikan mundura. Hurrengo belaunaldiko neska gaztei esango nieke beldurrik ez eukitzeko, probatzeko, aukera bat emateko informatikari ere bai. Ez pentsatzeko mundu maskulinizatua dela, egia da klasean momentu honetan neska gutxiago daudela mutilak baina horrek ez du ezer esan nahi. Nik ikasi nunean bi neska egunden, bi hiru den klasean, eta oso ondo pasan nuen klasean ere bai, eta lagun oso onak ditute karreratik, eta hemen gelditu naiz, zerbaiten erakusle da hori, eta hoxe, beldurrik ez eukitzeko, probatzeko, saiatzeko eta ez bazai gustatzen beti dagoela aldatzeko aukera. Lora ditu zidanean, dardarka jarri nintzen, enun inondik inoa espero, jokoz kanpo, utzi nau pixka bat, emozio handiarekin, batez ere aukera matulako ikustarazteko, profil hau ez dela hain bakana, bagaude desente. Eta netzako saririk handiena izan zen lehenengo edizio horretan ustez lauzpabost aurkeztuko ginela eta 20 piku eskaera gontzianean orduan, hori izan zen saririk ederrena. Aurten ez aurkeztekotan egon nintzen zen, badaude hautagai pilo bat eta hori da benetan inporta duena.
Eskerrik asko. Ze polita. Bueno, eskerrak eman nahiko nizkioke bereziki Olatz Arbelaitzi, berak insistitu zian pilo bat aurkezteko, eta Xabier Arregiri bere gomendio gutunagatik, eta nire lankide izan diren guztiei giro apartori gabe ez balitzen nintzakelako hemen egongo. Bueno, uste argi dagoela, benetan saria merezi dula eta erreferente ona izango dela Olatz, jendea erakartzeko. Ja, jarri baditugu bi argazki, iazko Ane Iturtzeretarena eta orain Olatzena, beraz, jaso ondo merezitako saria. Eskerrik asko denei, eskerrik asko antolatzaileei, Puntoeus Fundazioa, Informatika Fakultatea eta Gipuzkoako Foru Aldundiari sari hau posible egiteagatikan. Ez dira aste errezak izan, azkeneko biak saria publiko egin zenetik prentxan oi hartzun desente uki dut, elkarrizketa desente egin berri izan ditut, kosta la kosta, baina ikusten ez bilatzen duna sari honek ikusgarritasuna eta hola agerian gelditu dela eta eskerrik asko denei, lankideek pilo bat zaudete hemendikan. Zuek gabe enitzak hemenengoz, seguro. Así que eskerrik asko denei. Eta, ekitaldiari amaiera emateko, Miren Elgarresta, Foru Aldundiko berdintasun zuzendariaren hitzak izango ditugu. Egun on guztioi, eta, lehenik eta behin Olatzen hitzak entzun da, sorionak. Eta nik uste dut gaurtik hasita, eta sorionak hitza errepikatuko dela behin eta berriz, eta nik uste dut ondo merezita jasoko dituzula, ez? Asko gustatu zait zure bideoan, ez dit ikusi, eskabatuko hemen zigortuta egon gara, baina bai entzun dut eta iruditzen zait, esperientzia badela eta baita ere referentzia bat neska mutilentzat baita ere, batez ere neskentzat, nola hasi zinen edo zein izan zen zuretzako motibo, informatika ikasketak aukeratzeko. Eta adin gazte horietan segurazki oso errepikakorra da hori. Hau da, zer gustatzen zaigun, jakinez nora eramango gaitun, hartutako bideak, baina gero sorpresa handiak hartzen ditugula eta pentsazu noraino iritsizaren, ez? Eta, benetan lehenik eta behin hori, zorionak eta, aurrera. Nik uste dut zure lanbide profesionalean eta ibilbide horretan, ibilbide eta proiekziokatik, batez ere momentu honetan, zut daukazun momentu honetan proiekziogatik, nolabait aukeratu izan zara, baina oraindik ere ibilbide luzea badaukazula, eta sari honekin nolabait leku berezi bat eta esanguratsu bat lortu egin duzu. Eta, nik uste dut testu ingurua pixka bat jarriz, informatika fakultatean gaude, baina orokorrean informatikarekin batera STEM markorren barruan badaudela, beste ibilbide profesionalak, beste lanbide profesionalak nik uste dut testu inguru berean daudela, egoera berezia badute, ez? Eta, nik pixka bat STEM egoera orokorretik eta abiatuta, eta hain zuzen ere, datuak objektiboa dira, diagnosi asko egin dira, azkena, STEM Euskadi estrategiaren arabera, hor ikusten dute, ez? STEM lanbidetan, gabeziak nabarmena direla, eta horrek eskatzen digu foko
benetan foko bat jartzea, datuak esanguratsuak dira, hortik ezin gara eskapatu, inorrez, eta ondorio ezberdinak atera ditzakegu, eta ezagunak dira, baina nik uste dut errepikatzea behin eta berriz, importantea dira baita ere hortik, ekintzak eta estrategia berriak eta asmatzen joateko. Besteak beste, estrategia bat bezala gladisaria ere bada, ez? Bokazioaren gainbera, aipatzen da, eta, gainbera horretan bereziki emakumearen presentzia, derrigorrez sustatu egin behar dugula, ez? Eta zentzu batean, gladisariak nolabait horri erantzuteko, baita ere antolatzen da eta martxan jartzen da. Eta hori izan liteke lehenetariko ondoriotako bat, baina badaude gehiago ere bai. Baita ere pixka bat behiratzen badiogu gure gizarte eta gure ekonomiaren ereduan, baita ere esten bokazioak daukaten garrantzia ikusita nolabait eredu digitalerantz edo goazela bizkor batean. Goatzen dut 2017an, ja urte batzu pasatu dira, Zumarraga Urretxuko institutuak ospatzezun bere 50 urte hurrena, gonbidatu ninduten eta zerbait hitzaldi bat emateko. Eta, inun pixka bat momentu horretako irakurketa bat, eta bazeuden titular batzuk eta esaten zutenak 2025era, 10 lanbide eskatuenak, teknologiaren markoko lanbideak izango zirela, eta, zerrenda eta guztia agertzen zen, eta pixka bat trasladatu nahi nien gurasoak izan ziren momentu publikoan eta zegoen jende kopuru handiena, momentu hartan eta zeuden datuak praktikamente gaur ere beretsuak dira, eta nola jartzezu muga 2025 urtea, gaude ja 2025ean, eta oraindik premia handia badaukagula esateko. Aipatu nahiko nuke aurreko eredu historikoak, Gipuzkoan lurraldean, industria izan da, eta nolabait industriak eta emakumeak utzi zituen kanpoan. Eta eredu digital honetan, ikusten dugu, emakumeak ezin garela hortik kanpo egon, ezin gara hortik kanpo geratu, eta zerbait egin beharko dugula dudarik gabe horrelakorik ere gure lurraldean berriro ez gertatzeko, eremu hontan, teknologia eremuan. Ze garrantzia dute rol eta estereotipoak, eta estereotipoek dudarik gabe erakutsi digutena izan da pobretzen gaituzten, bai gizon eta bai emakumeak, baina emakumeon kasuan pobretu egiten gaituzte, oraindik eta gehiago eta zentzu literalean, nolabait garapen profesionalerako baita ere aukera gutxiagotzen, eta horri erantzun bat baita ere eman behar diogula. Ikastetetan sexuaren araberako segregazioa edo bereizketa nabarmena da oraindik, eta guztietan egungo genero rol banatzaileak eragina zuzena badute. Horretarako estereotipo berdinzaleagoak behar ditugula, behar sortu eta zabaldu egin behar ditugu. Gladisaria, nolabait rol eta estereotipo mugatzaile horiek eta gainditzeko ekintza aproposa da. Eta honen bestez, lankidetza bat sortu dugu, eta lankidetza hori funtsezkoa izango da, horretan garbi dago, bide lagunak aurkituko duzue baita ere Gipuzkoako Foru Aldundia. Eta honekin pixka bat, uste eta amaiera edo heldu garela, eta berriro ere olatzi sorionak disfrutatu, eta irekitzen den ibilbide honetan oparoa izan dadila zuretzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren. Eskerrik asko etorri zaten guztioi. Eskerrik asko sarira zuen burua aurkeztu zuen guztioi. Zue gabe honek ez duke zentzurik izango. Eskerrik asko sari hau antolatzen bidelagun izan zaituztegun guztioi. Eta jakin, hurrengo urtean berriro hemen izango garela erreferente berriak sortzeko intentzioarekin. Besterik gabe.